Hor, agertzen dena da, barne produktu gordinarekiko, zein den 2009ko defizit publikoa, eta zein den dagoen presio fiskala. Azten bagara defizitarekin, horrez daude eurogunean dauden estatu guztiak, baina jar daitezke, ez dugu jarri, ez jartzearen gehiegi, eta hor ikusten dena da, eurogunean, hau da, euroan dauden estatuen artean, defizita barne produktu gordinaren 6,4koa dela. Non dago defizitik handiena? Grezian, 12,7 punturekin, eta Espainian, 11,2. Hor falta izango zen Letonia, antzeko defizit maila daukana. Baina defizita da gastuak eta diru-sarreren arteko emaitza. Defizit izan daiteke asko gastatzen delako edo gutxi batzen delako, diru-sarrera txikiak direlako. Eta goiko partean agertzen dena da zein den herri horietan dagoen presio fiskala. Barne produktu gordinarekiko ere. Eta eurogunean presio fiskala da barne produktu gordinaren 38,7koa, eta hor ikusten duzue, presio fiskalik txikienak ematen direla Grezian eta Espainian. 30,6arekin Espainiako kasuan. Beraz, esan daiteke, eta gero komentatuko dugu Euskal Herriko egoera, 2009ko datua bakarrik daude erkidego honetarako, baina esan daiteke, estatu mailan presio fiskala Europakoa izango balitz, 8,1 puntu gehiago izango zela, presio fiskala hori, eta defizita izango zela bakarrik 3 puntukoa. Eta are gehiago, horria jasotzen duguna da, zein izan den presio fiskalaren bilakaera azken 2 urte hauetan. Gero, astu EAEkoa, EAE da erkidego hau, baina astu hori, momentuz. Zeta, zer esaten digute Euskal Herrian edo Espainian? Presio fiskala gutxitu dela, edo txikiagoa dela, krisiaren ondorioz. Dana da, krisiagatik, zozer etereoa gatik. Hor, ikusten dena da, 2 urteetan, eta esaten dute, astu EAEkoa momentuz, 2 urteetan presio fiskala Europa mailan jaitsi dela 1,5 puntu, baina Espainian jaitsiera hori izan dela 6,5 puntukoa. Beraz, defizita Espainian edo hemen Euskal Herrian handiagoa da, baina ez gastua igo delako. Baizik eta presio fiskala pilo bat jaitsi da. Eta hori lotuta egongo da krisiarekin, baina seguruenik Alemanian ere krisia egongo da, eta azkenengo 2 urte hauetan presio fiskala igo da. 0,4 puntu bakarrik, baina altuagoa da 2009an 2007 baino. Gogoratu, adibidez, Euskal Herrian, baina eman zen eztabaida igual sakonagoa Gipuzkoan. Sozietateen zerga jeisterakoan esaten zutela, eske Alemanian ez daki zer. Alemanian hau, presio fiskalean. Eta hemen,
orain komentatuko dut. Datuak ezin da alderatu, ez dira homogeneoak, zen eta hor EAeko 4,6 puntu horiek dira bakarrik, hemen batzen diren zergei buruz. Hau da, zer da presio fiskala? Zergak edo kotizazio sozialak eta bar, hor dauden zerga guztiak. Bai? Eta EAeko datuak dira bakarrik gure aldundiek jasotzen dutena. Eta 2009an hori zen barne produktu gordinaren 20,9. Gogoratu, lehenago ipatu dugula, Espainian hori izango zela 37, oza, presio fiskala guztira 37. Beraz, 37 eta 20, zifra oso desberdina dira, ez direlako homogeneoak. Bi urte beranduago, hau da, iaz, 2009an, EAeko presio fiskala izan zen 16,3. 4,6 puntu gutxiago. Bi urtetan. Hori ez da gertatu inon. Europa mailan, esan nahi dut. Ez dut esan nahi beste leku batzuetan gertatu denik, ez daukagula daturik. Bai. Beraz, hau guztiz lotuta dago, aplikatzen ari den politika publikoekin, plantatzen ari den erreformekin, eta bar, eta bar, eta bar. Hemen, jasotzen dugu, beko partean, zein izan zen iazko barne produktu gordinaren bilakaera eta goiko partean langabezi tasaren igoera. Ikusi, beste hauia gehiagotan komentatu dugu, eta hemen laburpena da, hemen krisia ez dela izan beste, adibidez Europakoa baino larriagoa, kontrakoa, barne produktu gordinaren jaitsiera, iaz izan zen Euskal Herrian 1,1koa eta Europa mailan 4,1 puntu. Hau da, puntu bat gehiago jaitsi zen barne produktu gordina. Baina, langabezi tasak hemen egin du gora Europan baino dezente gehiago. Hori komentatu du, askotan komentatu dugunez, ez naiz gehiegi sartuko hortan. Baina, ikusten badugu, edo komentatzen badu pizkat, aurreko bi grafiko hauetan ikusten dena, hau ikusita, plantean helburu politikoa izango balitz defizita murriztea, seguruenik hemen gaudenon artean, plantamentoa izango zen, igo behar da presio fiskala. Entzuten badugu, agintari politikoek zer esaten duten, plantamentua guztiz kontrakoa da. Plantamentua da, jaitsi behar da gastua, ajusteak egin behar dira, diru gutxiago gastatu behar da, edo, adibidez, pentsioetan gastua murriztu behar da. Eta hori da, Europa osoan ematen ari den politika. Gertatzen dena da, abia puntua oso desberdina dela, adibidez, Euskal Herria, edo Frantzian, edo Alemanian, edo Grezian. Grezian plantatzen ari direna, da hemen plantatzen ari dena. Gertatzen dena da, Grezian greba orokorra dagoela, eta Espainian gertatzen dena da manifestaciones de guante blanco. Baina, fiskaltasunean, defizit publikoan, egiten ari den plantamentuetan, pentsioetan eta bar, berdinak dira. Baina, klaro, inon ez da planteatzen gastua handitu behar dela, eta kasu hauetan, gure kasuan edo Greziako kasuan, gertatzen dena da, gastua dela Europako txikiena, eta presio fiskala ere Europako txikiena dela.